Kaixo denoi. Bueno, nagore naiz, Hernaniko kiroldegiko langilea, eta gaurkoan proposamen desberdin batekin gatoz. Etxeko txikitxoekin egiteko pentsatua batez ere, baina bueno, familian ere aritzeko proposatzen dizuegu guk, eh? Bueno, gaur guk zirko bat sortu dugu gure etxean. Eta joango gara zirkoko artista desberdinak bisitatzen. Orduan, gure ideia da artista hoiengana iristen geranean beraiek bezala mugitzea. Proposatzen dizuegu guk gure etxean artista hoien mugimenduak egiten ditugunean zuek gu imitatzea, eh? Edo gure mugimenduekin, edo artista horiek egin ditzaketen beste mugimendu batzuk okurritzen bazaizkizue, mugimendu horiek egitea. Orduan, ba, hori da gaurko proposamena. Istorio antzeko baten bidez joango gara zirkoan mugitzen, murgiltzen, eta animatu, eta mugitu gurekin batera. Batera eta bestera.
oso ondo! Orain egingo digute txiri buelta aurreraka! Oso ondo! Badakite egiten agian txiri buelta atzeraka? Ez! Aberdi txiri buelta atzeraka? Oso ondo txiri buelta atzeraka! Begira orain egingo dugu orekarik eta bat! Hemen eserita, heldu behar dugu gure orpoa eta airera altxa. Eta orain bestea. Ui! Eta berriro hori gabe dakigun egoten. Eta orain esan agur gure lagune. Eta heldu berriro. Eta deskantzatu, deskantzatu. Ez que hau zaila da, eh? Aber, berriro zaiatuko gera. Bat. Bestea. Eta eskua gora! Bai, oso ondo! Nik uste dut egongo dela norbait. Egin dezakeena hemen begira, eh? Hanka bat luzatzen! Eta bestea agian ere bai! Gure gimnasta pasada bat dira! Oso ondo! Bale! Bueno, nik uste dut orain ere jakiko dutela egiten zubia. Zubia egiteko, begira, begira, etzan behar gara hemen. Jarri behar ditugu eskuak hemen, eta gure ipurdia saiatuko gara igotzen. Gora! Oso ondo! Hemen agian norbaitek altuan kabat altxa, pixka bat. Eta agian beste hanka. Bale! Eta horren bolita bat egingo dute gimnastek. Eta hemen bolita hor mugitzen da alde batera. Eta bestera. Eta begira, orain, hemen, egingo dugu dorre handi bat. Altxako ditugu hanka. Eta bina dorrea. Eta berriro, dorre handi bat! Eta bera! Gutxi dira malabaristak! Bueno, ba malabaristek, lehenengo erakutsiko digute zer dakiten egiten pelota batekin! Pelota batekin! Behar dezute, txean daukazuten pelota bat! Eta hasiko gara hemen, gure nahite zuten eskuarekin, eskuetako batekin, botatzen, eta hartzen. Bota! Ai! Bota! Artu! Bota! Artu! Ez bazen! Ego xara! Bota! Artu! Bota! Artu! Horai zaiatuko gara beste eskuarekin. Bota! Artu! Ez zain hartu jare, ez zain hartu jare. Bota, hartu! Bota, hartu! Bota, hartu! Zer, erresa, pixka bat bai, ez? Bai! Bale, bueno, horrein, jarraituko dugu pilota batekin! Pilota batekin, eta egingo dugu, begira, eh? Esku batetik, bestera! Botako dugu pixka bat, altu! Gutxi gora bera, begien altuerara! Begien altuerara! Oso, ondo! Eta orain desberdina da, esku batetik bestera, baina begira, eurrutiegi bai. Igo barrean hain beste, izango hor begira, begira, eh? Hemen, baju, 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 hemen, batetik bestera, batetik bestera, batetik bestera. Hau festa daukaguna hemen, pelotekin! Batetik bestera. Bale! Ausartzen gira bi pilotatik? Ausartzen gira? Ziurretxean baiet! Orduan hartuko ditugu bi pilotan? Bi pilotan? Eta begira! Entzune? Prest, esku bat eta bestea. Lehenengo, botako dugu esku batekoa ez oso altu eta hartu. Eta jarraian beste eskukoa. Bat,
bestea. Bat, eta bestea. Bale, orain, bilak batera. Ez bota oso altu ze oso zaila da. Gure magia ikuskizuna daukagu. Bat. Bi.